Errusiako eta Ukrainako talde negoziatzaileek bilera egingo dute gaur bideokonferentzia bidez. Ukrainako presidentearen arabera bide diplomatikoa zabalik dago eta bere taldea Errusiarekin negoziatzen ari da Zelenskiren eta Putinen arteko bilera bat antolatzeko. Bien bitartean, inbasioa hasi zenetik 19. egunera, Ukrainak iragarri du 10 korridore humanitario irekiko dituela herrialdeko hainbat eremutan zibilak ebakuatzeko. Horietako batek Berdyansk eta Mariupol lotuko ditu. Mariupol Errusiako indarrek inguratuta dago duela egun batzuetatik. Kaixo guztioi, eguerdion eta ongi etorriak gurean gaur magazinera. Egunero legez deustuko estudioetatik ari gara, zuzenean, eta hemendik eta ordu biterdiak bitartean Euskal Herrian zein munduan gertatutakoak azaltzen saiatuko gara, informazioa, analizia, iritzia eta entretenimenduaren bitartez. Martxoak 14 ditu gaur, astelena da, eta dagoeneko hasi gara Ukrainako gatazkaren ondorioak nabaritzen, izan ere, gatazka armatuak eragindako krisi energetikoak kinka larrian utzi ditu hainbat euskal enpresa, eta testuinguru honetan ere, Europako Banku Zentralak berantz berrikusi ditu eurozonarentzako, eurogunerako egindako hazkunde aurreikuspenak. Udan Arbeo. Ukrainako gerraren eraginez Euskal Herriko ekonomia ere sufritzen ari dela ikusi dugu azken astean. Energia, lehengaiak eta garraioa egunero entzuten ari garen hirukotea. Egoera honetan jarduna eteten hasi dira zenbait enpresa enplegu erregulatzeko espedienteekin batera eta jakina da Ukrainako gerraren ondorioek egoera larria ekarriko diotela industriari. Ukrainaren inbazioaren ondorioz, gerrako ekonomia nagusitzen ari da. Argindarraren eta gasare prezioak iazkoekin alderatuta 8 aldiz biderkatu dira orain. Energia kostuen garestitzonen erdian Sestaoko ArcelorMittal eta Olaztiko Zementos Portland dira neurri bereziak hartu dituztenetako batzuk. Energien garestitzari lehen gaien prezioen igoera batu zaie. Arrasateko Fagor makina erremintako konpainia adibidez ez da argindar kontsumitzaile handia, altzairutegiak eta Portlandaren sektorekoak bezala, baina burdin asko behar dute makinak egiteko eta lehen gaiak izugarri igo dira. Hala nola kobrea edota burdin lingota gehien bat Ukrainatik inportatzen dena. Gainera itsasoko garraioa ere ikaragarri garestitu da. Fagorren kasuan salmentak mundu zabalean mugitu behar dituzte eta kontainerraren prezioa ez da sekula egon oraingo prezioetan. Fagorrek iragarri du neurri bereziak hartzeko prest dagoela bazkide guztien artean enpresei eusteko. Dena den gehien sufritzen ari direnak energia kontsumitzaile handiak dira, adibidez galdategiak. Ukrainako gerrak ezin eutsizko egoera batera eraman ditu Martial Alzaga AFM Euskadiko eta Nafarrako galdatzaileen elkarteko presidenteak dioenez. Epe motzean dene gelditu beharko dutela aurre ikusten du. Elikagaien sektorea ere hasi da nabaritzen ondorioak. Ukraina da ekilore olioaren munduko produktore nagusia eta gerrak eten egin ditu importazioak. Janari mexikar eta dietetikoak ekoizten dituen Nafarrako General Mills multinazionaleko lantegiak enplegu aldi baterako erregulatzeko espediente bat aurkeztu du bere 800 beharginentzat. Enpresak azaldu du 80 tona ekilore olio erabiltzen dituela fabrikak astero, guztia Ukrainar jatorrikoa. Olio hori gabe ezin omen ditu bere produktuak egin. Lehen gaien prezioek goraka eta erregaiena ere goraka doaz, eta zuzen honen ondorioz greba mugagabea hasi dute gaurkoan Hego Euskal Herriko garraiolariek. Ukrainako gerraren aurretik egoera zaila bazen, orain egoera jasanezina dela salatzen dute. 3 sindikatuak eta Tradizna Nafarroako garraiolarien elkarteak gainera aurreikusi dute lanuzteak luze joko duela. Aiara Deurreta lankidea dugu Bilbon. Eguerdion, Aiara, zein da egoera? Bai, gaurtik aurrera dira Hego Euskal Herriko eta Espainiako garraiolari. Erregaiaren prezioaren igoera testa egin dute. Izan ere sektoreak laguntzak behar dituela garraiolariek eta garraio sektoreko eta 3 Euskal Herriko atuak bat egin dute deialdiarekin. Nafarroan grebaren eragina izaten ari da. Prezioen igoraren adibiderik garbienetako bat da erregaiaren prezioa. Bada, Hego Euskal Herriko eta Espainiako estatuko milaka garraiolariek greba mugagabea hasi dute. Erregaiaren etengabeko prezio igoera tarteko.
Hiru sindikatuak eta Nafarroako garraiolarien elkarteak bat egin dute Espainiako garraioaren defentsarako plataformak deitutako lanuzte mugagabearekin. Izan ere erregaiak duen prezioa ikusirik, garraiolariek hobetutela etxean geratzea nabarmendu du Jon Altuna hiru sindikatuko kideak. Dagoen presioetan, igual hobeto etxean geratzea, ez? Euskeria irabazteko edo dirua galtzeko, bakigu lehendik ere garraiolariek zezailtasuna dituzten, eta, egungo egoeran, oso, ez dakit, arazo handia dakate, ez. Bi helburu nagusi ditu greba horrek, batetik kargatzaileak presionatzea garraioaren tarifak egokitzeko, eta bestetik Nafarroako gobernuari eta Eusko Jaurlaritzari sektoriak biziraun dezan beharrezko dituen neurriak har ditzaten eskatzeko. Eta ordezkariek aurreikusi dute lanuzteak luze joko duela, eskakizunen zerrenda luzea delako. Abenduan neurri batzuk adostu zituzten Espainiako gobernuarekin, baina horiek bete egin behar direla salatu dute. Iñaki Goñi tradiznako kideak adierazi duenez prezioa nahita nahi ez jaitsi behar da. Hombre, garraioen igora, hori deiretu bartzen nahite nahi ez, eta gero gasoiaren igora jaustea pizke bat, edo ez dakit nola ingo den gobernak, edo nola inbar den, baina peinpin prezioa jautsi bar da nahite nahi ez. Ezinezko da horrela, jendia dago ezin nahiagatuz. Erregaiaren prezioa dela eta kamioiak geldirik izatea lanean aritzea, baino errentagarriagoa dela azpimarratu dute garraiolari askok eta askok. Eta lanuzteaz gain mobilizazioak iragarri dituzte Hego Euskal garraiolariek. Eta garraiolarien grebaz gain beste hainbat lan gatazka daude Euskal Herrian, gainera sindikatueko hartarazi dute hemendik aurrera datozen asteetan ugaritu daitezkeela eta inflazioak goraka jarraitzen duen testuinguru honetan Espainiako gobernuak eta baita ere erkidegoek adostu dute neurri batzuk hartzea. Zeintzuk dira xehetasunak, Aiara? Bai, horrela da, inflazioa lautako prezioak ez dira sekula garesti, eta okerrena da egoera geopolitiko gasolina eta argindarraren garesti iraupenak luze joko duela. Gainera sindikatuek ohartzenez lan gatazkak ditu eta grebara deitzeko prestak sektore batzuetan. Egoera horrela bart, Espainiako gobernuak eta autonomia erkidegoek adostu zituzten energiaren prezioa arintzeko neurri berapen fiskalak tartean. Gainera, Alemaniako lan erregulazio sistema aplikatzeko eskatu dio Iñigo Urkullu Jaurlaritzako lehendakariak Espainia gobernuari pandemian egin zen bezala uste baitu enpresa asko euren jarduera eteten ari direla elektrizitatearen eta energiaren kostua delata. Eta Maria Txibite, Nafarroako gobernuko presidenteak bere aldetik iragarri du asteon martxan jarriko duela Ukrainako krisiari erantzutetanari garpenak egiteko tartea. Batez ere, aipatu bezala Europar batasun energetiko bat behar dugu. Azken batean nik uste dut badauzkagula, Euskal Autonomia Erkidegoan txirotasun energetikoa pairatu egiten dutenentzat baditugula diru laguntzak, baina herritar guztiok eraginduak gaude. En lo que tiene que ver con la afectación económica que ya estamos viviendo, que nuestras industrias lo están viviendo y que también las familias lo están sufriendo, desde luego, bueno, pues aportaremos a ese plan nacional. Nosotros como comunidad ya hemos convocado a los agentes sociales y a los agentes económicos, al Consejo Económico y Social, para hacer nuestro propio plan y para aportar también al plan de España. Baskarrik asko Aiara Deurreta xetasunengatik. Eta gaiz aldatuta duela 2 urte, gaurko egunez osasun larrialdia eta itxialdia ezarri zen Euskal Herrian, Euskal Autonomia Erkidegoan zuzen ere, gaur 2 urteren ondoren osasun larrialdia ezarri zenetik, gaur desagertuko dira Ipar Euskal Herrian COVID-19 aurre egiteko neurri murriztaileak. Hemendik aurrera maskara ez da derrigorrezkoa izango barnealdean eta bestetik COVID pasaportea ez dute inon eskatuko.
Ostatu, zinema, areto, museo, zinantzokietan beraz, ez da inolako ziurtagiririk beharko. Ikastetxetan ere izango du eragina neurriak arintzeak, maila guztietako ikasle eta irakasleek maskarari gabe egoteko aukera izango baitute gaurdanik. Bada ordea salbuespenik, erietxetako gaixoek, bisitariek eta beharginek maskara erabili beharko dutelako oraindik ere. Eta beste gai bati helduta Europako hizkuntza gutxituen tokiko karta izenpetu dute Ipar Euskal Herriko 59 herrik. Ostiral arratzaldean elkartu ziren Europako hizkuntza gutxituen tokiko kartaren izenpedura ofizial hori bilakatzeko eta horretarako Suitzatik eta Estrasburgotik aditu batzordeko 2 ordezkari etorri ziren Euskal Herrira. Tokian toki euskara sustatzeko engainamenduak hartu dituzte itsasun. Guillen Iribarren itsasuko hautetzia. Engaiamendu simbolikoa da, gehien bat indar bat erakusteko eta borondate bat, eta hainbeste erribiltzea ostirala txalde batez guretzat importanta zen, erakusteko justuki jendea badela prest hizkuntzaren alde lan egiteko, eta Mexiko etxeetan ere garaia dela ekintzetara pasatzeko. Eta gaur berrekin diote, Bidasoa ibaian desagertutako migrantea bilatzeko lanei, baina momentuz ez dute antzeman. Martxoaren 12an pertsona migrante baten erreskateari ekin zioten Lapurdi eta Gipuzkoa arteko Bidasoa ibaiaren inguruetan 3 pertsona saiatu ziren ibaia gurutzatzen, baina horietako 2 bakarrik iritsi ziren beste aldera. 2 egunetako bilakaran ondotik ez dute oraindik aurkitu. Irungo Harrera sareak ohartarazi du azken egunotan migratzaile ugari aritu direla ibaia gurutzatzen eta ez beharra aurreikus zitekeela salatu dute. Gainera, kontzentraziora deitu dute gaurko migratzeko bide seguruak eskatzeko. Gauza berbera eskatu du Xabier Legarreta, Eusko Jaurlaritzako migrazio eta asilo zuzendariak. Honek transito seguruak beharrezkoak direla bai Ukrainiatik datozen jenteentzako, baina baita ezin garaztu oraindela urtetik ona hainbat eta hainbat gizon eta emakume dabiltzezela Afrikatik Europarako bidea hartzen eta honentzako beharrezkoak dira honek transito seguruak. Eta Korsikan 15.000 lagun bildu dira atzokoan Iban Kolona preso politikoaren egoera salatzeko. Izan ere, martxoaren 2an Iban Kolona militante korsikarrak beste preso baten erasoa jasan zuen Arleseko espetxean bizi osorako espetxe zigorra betetzen ari zela. Koma egoeran eta garun heriotzan utzi zuen erasoak. 18 urtez zeramatzan preso independentista historikoa erregimen berezi batean sartuta eta hiltzeko saiakerak azterre handia piztu du uhartean. Erasoa gertatu zen egunetik bertatik manifestazio eta elkartaratzei jendetsuak izan dira. Egoera honen aurrean, Frantziako barne ministroak Korsikara joango da etzi, istiluak baretu nahian. Eta auzitegietan Kote Cabezudo argazkilariaren aurkako epaiketak aurrera jarraitzen du gaurkoan, sexu abusuak salatu zituzten beste 2 modelok deklaratuko dute gaurkoan. Sexu izaerako hainbat delitu leporatzen dizkiote Cabezudori, bortxaketa, adin txikikoak galbideratzea eta intimitatearen aurkako delituak tartean. Horrela, 121 urteko kartzela zigorra eskatzen du fiskaltzeak akusatuarentzat eta akusazio partikularraren eskaria berriz askoz handiagoa da. 2.400 espetxe urte eskatzen baititu, ia 200 delitu leporatzen baitizkio Cabezudori. Eta jarraian, bat egingo dugu, Euskal Herriko Unibertsitateko kazetaritza irakaslea den Julen Orbegozorekin, izan ere Ukrainako gerra arreta puntu nagusi bilakatu da azken asteotan, hedabide guztietan, eta jakina da, ez da gerran armak soilik ez, baizik eta komunikazioa, informazioa, propaganda ere, armak gerra gisa erabiltzen dela. Horixe bera, aztertuko dugu berarekin. Eguerdion, Julen? Eguerdion denoi bai, placer bat zuekin egotea. Esan bezala ez, jakina da, ez daten hori da ez, gerraren biktimetako bat egia dela eta ikusten ari gara argi eta garbi ez, nola heltzen zaigun informazioa, zein motatakoa, zein nolako zailtasunak ditugun baita ere, jakiteko zer den egia eta zer ez, propagandatik bereizteko ere, adibide bat jartzearren ez, gaurkoan Ameriketako Estatu Batuetako hedabide batzuk diote Errusiak Txinari eskatu omen diola, babes militarra eta ekonomikoa, baina Txinak dagoeneko hori ukatu egin duela, adibide bat besterik ez da, baina horixe da egoera. Ez da nola ikusten duzu?
batek daki hori benetan gertatu den ala ez, ezta? Guk ez daukagu erramintarik hori jakiteko, azken finean goi mailako elkarrizketak izango dira, zerbitzu sekretuek abian dauzkaten baita ere ikerketak. Bueno, bai, zuk esan duzun moduan, agerikoa da maila militarrean gertatzen den gerraz gain, badagoela beste maila batzuetan ere gerra antzeko bat, alde batetik izan daitekeela gerra energetiko-ekonomiko bat, arma bakoa, baina bai ondorio kaltegarriak eta hildakoak ere suertatu daitezkela zentzu horretan, edo behintzat jentearen bizitza kalitatea urratu daiteke. Bestea, aipatu duzu moduan, maila komunikatiboa izango litzateke, eta maila komunikatiboan gerra ematen ari da adibidez, markoan edo justifikatzeko orduan gerra nun kokatzen den herrialde bakoitza edo bando bakoitza, ezta ikusten dugu hor gerra bat eman daitekela, simboloen sorkuntzan ere gerra bat ematen da, eta baita ere orokorrean gerra garatzen doan heinean, alde bakoitza garatzen duen errelato horretan gerra bat ematen dela esan dezakegu, bai. Eta horrez gain, gauza puntualetara igorrita, eszenifikazioa joan da, eszenolako komunikazio estrategia desberdinak hartu dituzten agintariek, alde batetik Zelenski izango genuke, nahiko esanguratsua dena, berak hartutako eszenografia guzti hori, nola traje alde batera utzi duen eta kaleko arroparekin ikusten dugun, prentzaurrekoetan ere nola esertzen den eserleku batean, nolabaiteko hurbiltasuna emateko, egiten dituen selfieak, komunikazio etengabekoa da. Zein esango zenuke dela bere helburua edo bere estrategia? Lehen aipatu dugu moduan, Zelenski bihurtu da simbolo bat, gerra honen simbolo bat, eta Putin baino are eta simbolikoagoa bihurtu da batez ere mendebaldean gaudenontzako. Beraz, hor tanto positibo bat apuntatuko du Zelenskik, ez? Baina badakit kazetarioi eta honetan aritzen garen hoi gustatzen zaigula hau komunikazioaren esparrua ere gerra moduan simbolizatzeko joera daukagula eta irabazle bat eta galtzaile bat jartzeko joera daukagula, ez? Eta hori larregi simplifikatzea da. Hau ez da ring bat, hau da, ez du batek irabazten kao baten gaitik, eta orduan esan dezakegu hori bai, gauza batzutan gure perspektibatik, mendebaldeko perspektibatik, gauza batzutan batek asmatu dezakela eta beste batzutan beste batek kale egiten duela, ez? Eta bai, Zelenski lehen esan dugun moduan, simbolo bat bihurtu da mendebaldeko gizartearentzako, hain justu mendebaldeari hitz egiten diolako, hartzaile argia dauka, nabarmena, gu garela, gu estatu batuetako herritarrak, hau da, Ukrainiatik mendebaldera kokatzen garen herrialde guztiak, eta baita ere bere herrialdeko jentea, noski, eta zentzu horretan badaukan ikuste helburu nabarmen bat, argi bat, eta da nazioarteko komunitateari dei bat egitea laguntzeko, gerra honetan parte hartu dezan. Eta bere bitartekoak erabiltzen ditu, mendebaldeko gizartearen bitartekoak erabiltzen ditu, sare sozialak, eta baita ere, lenguai berezi bat erabiltzen du. Eta hor sartzen dugu, selfieak egitea, bideo laburrak egitea, sare sozialen bitarte, erraz edatzen diren horrelako produktuak edo sortzea, ez? Eta gero baita ere, ikusten dugu beste detai importante bat, eta baloreak dira. Zer transmititzen du Zelenskik, zer balore transmititzen ditu, eta horietan ere gurekin gertuago dauden baloreak ikusi ditzakegu Zelenskirengan Putinengan baino. Baina ezin dezakegu berak Putinen baino gehiago asmatzen duela esan, azken finean ez dakigu Putinen hartzailea eta helburua zeintzuk diren, ez dakigu zehatz mehatz. Nik imaginatzen du Putinen helburua badela segurtasuna edo seriedade bat, eta hau serio doala adieraztea, eta horretan ere asmatzen du berak, eta bere hartzailea ezberdina dela. Bere hartzaileak dira bere herritarrak bereziki, hein handi batean, ehuneko handi batean bere herritarrak dira, hain justu gerra hau justifikatu egin behar duela eta duelako, eta gogoratu behar dugu gerra dela dagoen gauzarik tragikoenetako bat, eta ondorio kaltegarri handienak dituen gauzetako bat, eta beraz, eta gero badago beste hartzaile mota bat Putinena, nik uste, baita ere, elite politiko, nazioarteko elite politikoa ere badela bere helburua eta eurei komunikatzen ari zaie, aizu, hemen ni ostasun
objetibotasun, sentimendu bako guzti honen buru naiz, eta beraz, hau serio doa eta enaiz kikilduko. Orduan, bueno, bai, ni herritar moduan eta sare sozialen kontsumitzaile moduan esan dezaket Zelenski gehiago divertitzen dauela eta bitxiagoa dela eta arreta gehiago eman didala, baina Putinek ere uste dut bere komunikazio estrategia argia betetzen ari dela eta bere helburuak ere betetzen ari dela. Eta gero beste kontu bat ere, azkenengo apuntetxo bat, bai uste dut, eta hau pentsatzen aritu naiz azken egunotan, Zelenski badela bere tropen simboloa, eta Putin bere tropena. Putinek nahi du bere tropak seriotasuna, ostasuna, eta Zelenskik nahi duena da kuraia, balorea transmititzea, kuraia eta esperantza transmititzea bere tropei. Eta orduan, eurek ere honen simbolo bihurtu dira, euren ejerzituen simbolo. Eta alde batera utzita, lenguaia politiko hori, eszenografia politiko hori, heltzen zaizkigun irudien gainean, zenolako irakurketa egin daiteke? Heltzen zaizkigu batez ere, azteko, gerra hau izan daiteke ere berezia, gerra erromantizatzeko edo ikusi izan ditugu irudi batzuk, hor trenean agur esaten militar batzuk edo alistatzera joan den jentea, bere familiei eta bar, eta berezitasun bat dauka gerra garaikide honek eta da gaur egun milaka eta milaka irudi ari zaizkigula heltzen, sare sozialen bitartez. Lehen, antzinako gerretan edo mendeko gerretan, agian irudi batek dozenardik irudik markatzen zuten gerra baten garapena, eta gaur egun ari gara hainbat irudi jasotzen sare sozialen bitartez. Eta euretako asko ari dira apur bat gerra erromantizatzen. Hori alde batetik. Eta bestetik, bai agerikoa da baita ere hainbat eta hainbat kronika segimendu egiten direla batez ere errefuxiatuen ikuspegitik. Eta honek badauka alde positibo bat eta da drama humanitarioa alde batetik kontatu egiten dela, baina beste alde batetik ere nik uste dut hori komunikabideek daukaten azken aspaldiko politikarekin bat datorrela eta da batez ere negozioa egitea. Drama humanitario horrek sortzen du clickbait erraza, oso emozionalak direlako istorioak, oso unkigarriak dira, eta beraz, komunikabideak asko daudenez eta kompetentzia batean bizi direnez, bai badirudi honekin negozio egiten ari direla. Azken finean, informatiboki drama hori bat da, azaldu dezakezu perspektiba askotatik, baina ilustrazioa behin bukatu egin daiteke, kontatu egin daitezke istorio batzuk eta listo, eta oso gogorra da, eta apur bat hau polemikoa da esatea, frivolizatu egin dezakegu, baina horrela da. Eta aldiz, komunikabide asko ari dira drama honetatik dirua egiten minutu asko okupatzen dituztelako informatibo eta euren produktu mediatikoaren baitan. Beraz, hori esan genezake, emozioarekin jokatzen dutela eta gerraren merkantilizazio bat edo produktu bihurtu dela ere gerra komunikabidentzako. Eta lenguaiaren aldetik ere esan dezakegu dagoeneko 19. egunean ohitu dela jendea, herritarrak ohitu direla kazetaritzan eta baita politikan ere, lenguaia militar horretara, aurretik ere eta gaurkoan duela 2 urte itxialdi hori, osasun larrialdia hasi zenetik gogora ekarrita, nola gerratik kanpo ere kazetaritzak askotan erabiltzen ohi duen lenguaia militar edo militarizatu hori, beraz, gaurkoan ere horren gaineko hausnarketa egiteko unean. Bai, dudabarik, guk jada, orain dela hilabete batzuk aztertu genuen Pedro Sánchezek erabili zuen lenguaia militarra pandemia bat azaltzeko eta guretzako, erabat tokiz kanpo zegoena, eta ez bakarrik lenguaia, eszenografia guztia, simbologia guztia erabili zuen gerra bat militarra esena edo pandemia bat azaltzeko gerra lenguaia batekin, eta azken finean, bai egoera hartan eta bai oraingoan dramatikoagoa izan daiteke, zentzu batean hildakoak zuzenagoak edo direlako, edo behintzat gizakiak berak provokatu egiten ditulako, baina badago atzean helburu berdina, eta da beldurra sortzea gizartearengan, eta beldurra daukagunean, zerbaitekiko beldurra daukagunean, 3 aukera dauzkagu. Bat,
beldurra konfrontatzea, enfrentatzea, beldur horren iturriari, aurre egitea, alegia, eta hori gutxitan egiten dugu, oso gutxitan egiten dugu, beste aukera bada ihes egitea, joatea eta atzean ustea, eta hori, beste batzutan egiten dugu, eta hirugarrena da, eta gehienetan egiten duguna da, sumisio postura batean kokatu eta eserrez egin, ezta? Eta zentzu horretan, beldurra da emoziorik indartsuena zerbait egiteko norbaitek. Hau da, norbaitengan probokatzen badugu beldur bat, asko errazagoa da pertsona horrek guk eskatzen dioguna egitea, psikologikoki hori demostratuta, frogatuta dago, ez? Orduan, zentzu horretan, agintariei komeni zaie, gizartea egin batean, ez beldurtuta, baina bai posizio egoki batean zerbait eskatu eskero, zerbait egiteko, eta orduan beldurra izan daiteke rekurso errazena eta zuzenena, baina guk defendatzen dugu badaudela adibidez pandemia bat azaltzeko beste alternatiba batzuk. Eta hemen ez daukate bakarrik politikariek erantzunkizuna, eta hori oso importantea da nabarmentzea, hemen komunikabideek ere badaukate zeresan handia. Agenda, lehen esan dugun moduan, gerra bat komertzializatu zen moduan, pandemia bat ere goitik bera komertzializatu, negozio bihurtu zen komunikabidentzat. Eta agendaren 85-90 orain dela hilabete batzuk beteta zegoen pandemiaren gaiarekin, eta orain berdina gertatzen da gerraren gaiakin. Eta tartean pasatu dugu volkan sumendi baten egoera edo aipadoren eztabaida, baina apurka-apurka ikusten dugu tendentzia dela komunikabideentzat evento magnifikatu egiten den evento bat hartzea eta hori bihurtzea agendako gai nagusi eta ia egunean agenda kopatzea horretan. Eta kasualidadea ez da, azken aspaldiko gairik nagusienak edo izatea gerra bat, adibidez, edo pandemia bat zeinak gizartearekiko, naiz eta orain bai eragiten digun, baina zuzenean ez, bai zeharka, horrek gizartean beldurra sortzen du. Hausnarketa honekin geldituko gara, mila esker Julen Orbegozo gaurkoan gurekin izateagatik. Bai, zuei eskerrik asko, agur. Eta gurera itzuliko gara, kulturaren eskutik, izan ere azken rock jaialdia ekainean bueltatuko da Mendizabaleko esparrura. Antolatzaileek iragarri dituzte etorriko diren azken artisten izenak Deaf One Weeks, Jerry Cantrell eta Israel Nas besteak beste dira festivaleko kartela osatzen duten artistek. 2020an jaialdia atzeratu zen eta 2021ean egoera epidemiologikoa dela eta ezin zen antolatu. 3 eguneko bonoak 145 euro balio du kanpinarekin eta 160 ostatuekin. Eguneko bonoak martxoaren 14an salgai egongo dira. Aurreko ediziorako erositako sarrerek ere balio dute aurtengo jaialdirako. Eta horreko ostegunean, musika zuzenean saioa ikusterik ez bazenuten lasai egon izan ere badakizue nahieran duzuela amaka.euseko webunean eta baita ere YouTubeko kanalean ere. Audience talde Gernikarra eta euren azken lana Toles Durak disko bikoitza ezagutzeko aukera paregabea. Zati batekin utziko zaituztegu eta segituan itzuliko gara eguneko elkarrizketa nagusiarekin. Gaurkoan gurekin izango dugu Garbine Manterola, Europako Batzordeko Finantza Jasangarrietako plataformako kidea da bera. Nola ikusten dut audience euskal musika panoraman, barrutik horri erantzutea ez dazte erresa hitzen. Igual kanpoko norbaiti galdetu beharko jakon, baina nik ikusten dut nahiko moldagarria dela
eszenatoki oso desberdinetan, bai jo izan dugu gaztetxetan, bai jo izan dugu tabernetan, eta bai jo izan dugu antzokietan edo eta Arriaga antzokian. Nik uste dut repertorioak emoten dabela nahiko zabaltasun eta jendeari asko gustateako beti zuzenean gu ikustea eta danak esaten dotzue, zelako plazerra dan ezta, eszenatokian olako dinamika erakustea. Ikusten dut ez beste euskal talde batzuk eta ikusten dut evoluzionatu egiten dabela, baina ikusten dut evoluzio horretan antzekotasun handiak daudela, eta hori ikusten dut adibidez gurekin hasi ziren, gure generaziokoak diren hainbeste talderekin, ezta? Bai pentsatzen dut asko aldatu dugula eta estilo ezberdinetako diskoak egin ditugula, baina nik zalantza egiten dut hori dan barneko pertsepzio bat, edo agian kanpotik hori ikusten dan asko aldatu dugula. Zeren gero, beste talde batzukin hitz egin ere eurek esaten doztie, bai, guk asko aldatu dugu, eta nire pertsepzioa da bai asko aldatu duzue, baina soinua antzekoa da. Bai, guri disko bat grabatzen bukatzen dugunean beti galdera ikur handi bat sortzeakuta. Hau, nola atarako dugu, nola kaleratuko dugu, ez? Norbaitek eukiko agen dugun manager bat, esan hau da suizidio bat, ez? Komertzialki ez da nondik arti, ez da etiketa bat jartzerik, ezin da hori, ez? Tolesdurak grabaketa bukatu zanien, galdera ikur hori inoiz baino handiagoa zen. Eta bi saiotan egin gendunez, 2020 eta 2021, bageneko nahitxaki hori egiteko diska bikoitza eta zeuzelan disko bakoitzari kutsu ezberdin bat ematia eta hori dena. Abestia hori, instrumentu askoko abestiak dira, tekstura asko, kapa asko, soinu asko, orduan, denok bere lekuak esaten, bai baseak, bai bateriagaz eta bajoak izan direz, base askotan simpleak baina oso finkatuak edo ondo pentsatutako golpeak. Eta egunero legez, elkarrizketari tarte irekiko diogu, eta horretarako gaurkoan gurekin dugu Garbiñe Manterola Agirrezabalaga, Europako Batzordeko Finantza Jasangarrietako plataformako kidea da bera. Eguerdion eta ongi etorri Amaika telebistara. Eguerdion, Leire, eskerrik asko. Lehen ikasteko ez da, zergaitik kide izan Finantza Jasangarrietako plataformako kide? Bai, esan beharra da, ni BRT-ako transferentzia arduraduna naiz, eta kidea bera BRT-a da. Ni bertan naiz berretako ordezkari. Eta beraz, garrantzitsua da esatia ez naizela Garbiñe Manterola hango kide, baizik eta BRT-an dauden zentru teknologiko eta ikerketa zentruetan dauden 4.000 pertsonen iritzi eta batez ere ezagutza eramaten dutela plataforma honetara. Adosetasun hori jakin da beraz hasi gaitezke. Eta, Ukrainako gerrak ere esan daiteke ez da nolabaiteko krisi energetiko edo gerra energetiko bat ekarri duela baita ere, Errusiako gazarekiko menpekotasuna murriztea nahi du Europar Batasunak ikusteko dago, ez da, deskarbonizazioaren bidea hartzen ote duen, baita ere erregai fosilak alboratzeko estrategiarik hartzen ote den, baina guzti honetan, taksonomia berdeak zein puntutan dago? Nik uste dut garrantzitsua dela lehenik eta behin azaltzea zer dan taksonomia, ez? Nik uste dut orain hitzetik hortzea badabilen hitz bat badala, baina iaia hoen dela 2-3 hilabete arte jende askok etzekin honen berri. Hau atzera begira urte batzuk etako lan bada, eta batez ere da luzera begirako estrategia bat. Dakigun bezala, Europako itun berdeak 2050 urterako hainbat ingurumen helburuetarako estrategia jarri ditu, ez? Estrategia zabal baten barruan dago. Estrategia zabal horren gai iaia esanguratsuena edo garrantzitsuena izango litzateke energia trantsizioa. Gaur egun dugun gizarte honek menpekotasun izugarria du bai energia erabilerari, baina batez ere erregai fosiletik datorren edo eratorritako energiarekiko. 2050 urtean jarri den helburua da energia fosiletako menpekotasun hori erabat haustea eta bitarte horretan hainbat gutxitze egin berdea, ez? Dependentzia horretan. Gaur egun nun gaude, oraindik menpekotasun izugarriarekin,
Horien tartean gasa dago edo petrolioa dago, eta gasa herrialde jakin batzutan sortzen da, besteak beste, Errusian. Gaur egun dagoen gerra honen poderioz, menpekotasuna hori ageriago ikusten dugu, baina izan basan gerra hasi aurretik eta gerran ondoren ere izango da. Horretarako taxonomia baten erregulazioa egin zuen Europak. Zer esan nahi du horrek? Bueno, nahi balin badugu 2050 urterako ingurumenarekiko errespetuzko gizarte bat izan, eduki behar ditugu aktibitate ekonomiko jakin batzuk. Bide luze horretan, diru asko beharko da, ze gaur egun bai aikeala ingurumenarekiko kalte handiagoa egiten, ez? Bide luze horretan nola egin dezakegu aldaketa hori egiteko? Besteak beste beharko da teknologia, beharko da zientzia, baina baita ere beharko da dirua. Dirua benetan aldatu edo aktibitate ekonomiko horietara bideratzeko. Taxonomia horren estrategia da. Dirua benetan bideratzeko, ingurumenean kalte gutxi edo ingurumenean positiboki eragingo duen aktibitateera diru gehiago bideratzeko. Testu inguru honetan eta duela aste batzuk Europako batzordeak onartu zuen zerrenda berdean sartzea bai gasa eta bai energia nuklearra, zuek emandako irizpideen aurka, ezta? Nola hartu duzue erabaki hori? Bai, esan beharra da ona da, taxonomian jendeak ulertu dezan, ez? Taxonomia dena da zerrenda bat. Zerrenda bat, aktibitate ekonomikoena. Eman dezagun, haizearen bitartez energia sortzea. Hori izango litzake aktibitate ekonomiko bat, ez? Eta zer esan nahi du taxonomia berdean sartuta egotea? Aktibitate horrek irizpide jakin batzuk betetzen balin baditu, jasangarria dela katalogatzen dela. Eta zerrenda horiek lege moduan aurkezten ditu. Europar batzordeak, Europar Parlamentura eta onartzen dira. Alegia, zerrenda hori egitearen ardura gaur egun Europar batzordearena da. Plataformak ze eragindu guzti horretan? Da aholkulari adituen aholkulari zerbitzu moduko bat. Europar batzordeak aukeratu gintuen, gu hor gauden 57 kideak, eta horretarako gaude, behaien proposamenak, behaien kontuetarako iritzia emateko. Zer gertatu zen gasa eta nuklearrakin hori esan ondoren? Europar batzordeak egin zuena zen guk gomendatzen genitun zerrendetaz aparte, zerrendatxo berri bat proposatu. Berak, gero parlamentura eramateko. Guk eskatu genuena zen plataforma moduan, iritzia emateko balin gaude, mesedez, hori argitara eman aurretik, guk iritzia emateko aukera eukitzea. Horretarako, abenduan 31an bialdu ziguen zirriborroa. Eta urtarriaren 21 arte euki genuen denbora hori aztertu eta gure gomendioak emateko. Eta gure gomendioa izan zen, aktibitate horiek zeuden bezala idatzita eta zituzten irizpideekin kontutan izan da, ez zirela jasangarriak. Jasangarriak taxonomiaren legaren arabera. Eta beraz, zer uste duzue dagoela erabaki honen atzean? Zenolako ateak irekitzen dira ekonomikoki bai gasa eta nuklearra zerrenda berde horretan sartuta? Aktibitate bat jasangarria dela esateko berditu hainbat kontu betetzea. Horietako bat da, eta oso garrantzitsua, ingurumen helburu batean eragin esanguratsu positibo bat izatea. Positiboa. Eta gero, badaude guztira zeidianez, beste 5 helburuetan inungo kalterik ez, baina behintzat kalte izugarririk ez egitea. Eta gasa eta nuklearraren kontuarekin horrela aztertuta, azkenian ezaugarri horiek beteko alituzkeen aztertuta ikusi genuen ez zutela betetzen. Zein atzetik zer egon daiteken edo ez, hor gehiago politika dago, ze guk gomendioak emateko garaian, eta hori argi eta garbi gelditu dadila, beti eman behar dugu evidentzia zientifikoa eta teknikoan oinarritutako irizpidea. Ezin dugu esan,
hau komeni da ni garbine gustatu iten zaitelako, ez da gutxi ere, beti evidentzian oinarritu behar dugu. Eta esango zenuke nolabait erabaki hori zuen gomendioen alde batera utzita zuen gomendioak hartu izana taxonomia berde hori nolabait sinesgarritasuna galdu duela edo ahulduta gelditu dela? Azken finean guk aholkua bakarrekan eman dezakegu, guk ezin dugu hori atzera bota, horretarako parlamentua dago. Europar Batzordeak beti kontutan izan indiuna da proposamen bat, eta oain Europar Parlamentua izango da onartuko duena edo ez. Orduan, sinesgarritasuna esan bezala, gauza batzuk bete inberditu, guk ikusen dugu ez dula betetzen, eta hala ere proposatu egin du. Hor, nik usten dut, guretzako oso garrantzitsuena izan dena da, gure iritzia plazaratzea. Lehen aipatu duzu, ezta, taxonomia berdeko zerrenda horretan sartzeko, baldintza batzuk daudela, edo irizpide batzuk bete behar direla, zeintzuk dira irizpide horiek? Irizpideak dira gehien bat, esan bezala, aktibitate batek barruan egoteko eduki behar du ingurumen helburu batean eragin esanguratsu positiboa. 6 helburu daude, haietako bat da klima aldaketaren gutxitzea, bigarrena da klima aldaketaren egokitzapena, klima aldaketarekiko egokitzapena, hirugarrena itsas eta ur baliabideen kontserbazioa, laugarrena da biodibertsitatea eta ekosistemen helburua, bosgarrena ekonomia zirkularra eta seigarrena kutsadura. Orduan, aktibitate ekonomiko batek positibogi eragin behar du 6 horietako batean. Eta ez du kaltetu behar ez da ere beste bostak. Zer gertatzea energia nuklearraren kasuan, hitzetik hortzera dator baita ere kontu hori, energia nuklearrak adibidez klima aldaketaren gutxitzean eragin positiboa eduki dezake. CO2 isurketarik edo esanguratsurik ez dago aktibitate horretan, baina zer gertatzen da beste bostekin. Eta begiratu behar dela, hori da garrantzitsua. Eta kasu honetan, kutsaduraren helburuan, uraren helburuan, ekonomia zirkularraren helburuan, eta biodibertsitatearen helburuan, lauretan, aurkeztu dien irizpideek ez dute esaten kalte negatiborik eta garrantzitsurik gertatuko ez denik. Eta gasarekin, zein izango litzateke arazoa? Gasarekin gertatzen dena da bi alternatiba edo bi eszenario aurkeztu zituela. Eta esan beharra do, aurrenengo eszenarioa bai dela irizpideak betetzen dituena. Eta gure proposamena izan da, irizpide horiek edo alternatiba hori edo eszenario hori jasotzen balin badu, baietz. Baina bigarren eszenarioan ez da horrelakorik betetzen. Kasu horretan, eragin positibo esanguratsurik ez du. Aipatu dute dena den Europar Batzordetik trantsizio moduko bat izango dela taxonomia berdean gasa eta nuklearra sartzearen erabaki hori, ezta? Behin-behinekoa izango dela, ez behin-betikoa. Beraz, nola ulertu behar da hori trantsiziorako izango den hori? Garrantzitsua da baita ere esan bezala, taxonomia da luzea begirako kontu bat, eta esan bezala da erraminta bat, tresna bat, dirua bideratzeko aktibitate berdeetara. Bere helburua hori da, beste histori bat da trantsizio energetikoa. Eta energiaren trantsizio horretan zer egin beharko dugun aurrera egiteko. Orduan, izan daiteke, eta gaur egun ere, nire kotxea gasolinaz funtzionatzen du. Horrek ez du ezan nahi, nik orain inbertsio bat egingo banu, berriro kotxe horrelako bat erosiko nukeenik. Igual, kotxe horrek funtzionatu beharko du 15 urtean, bai, baina ezingo dana da dirua horretlako aktibitateetara bideratu. Dena den, erabaki honekin, esango zenuke Europako Batzordeak greenwashingaren edo zuriketa berdearen atea zabaldu duela. Kontuan izan da ez, finantziazioaz ere aritzen ari garela. Zuriketa berdea hor dago, eta nik usten dut beti egongo dela. Taxonomia hori ekiditzeko instrumentu bat litzateke. Zientzian eta teknikan oinarrituta, nahi dana da zerrenda sinesgarri bat sortu, erreferentziala eta estandarra. Dano jakin dezakegu horrela zer den jasangarria. Jasangarria dena, lehen badakigu,
dirua horretara bideratzeko ahalmena edukiko dugu. Bestela, nik esango nuke zerbait dela jasangarria, zuk beste zerbait, hurrengoak beste zerbait, ez, horretarako kontua da. Gaizki erabiltzen balin bada, noski beti ongo da arriskua, hori bai. Esan dugu ez, gasa eta nuklearra dagoeneko taksonomia berde horretan sartu direla, baina aurretik ere, noski, zeuden energia berriztagarriak. Zer gertatu da haiekin eta horien inbertsioarekin, zein puntutan dira? Esan bezala, azken finean, taksonomian esaten dezuna da, estandar moduko bat esaten dezu, ez? Hau bada, hau ez da. Gero, merkatuak, administrazio publikoek, enpresek erabakiko due nora bideratu dirua. Zer gertatzen da? Esan bezala, egintza delegatuak daude, aktibitatea jasotzen dituenak. Aurretik basegoen bat, eta tartean zeuden energia berriztagarriak sartuta. Irizpide jakin batzuk betetzen zituen energia berriztagarriak. Eta horiek hor daude, maila berean gaur egun, energia nuklearrarekin eta gasarekin. Eta gure gomendioa emateako garaian garrantzia handia eman genien horri. Zer esan nahi du? Energia berriztagarriak eta gas energia maila berdinean jartzen baldin baditugu, dirua bietara bideratu daiteke. Eta nik zer esan dezaket ikerlari moduan, 2050 urtean jarri ditugun helburuak betetzeko, nik usten dut lehenengoek jaso berko lutekela diru gehiago, bigarrengoek baino. Eta gero konponduko dugu, energia trantsizioa nola egingo dugun. Baina dirua nora bideratu argi eduki beharko genuke. Eta aipatu duzu, ezta, trantsizio bide horretan, eta 2050 urterako Europako itun berdeak esan bezala neutraltasun klimatiko hori lortzeko bide horretan, enpresek, bai entitate finantzarioek eta administrazio publikoek zer erraminta edo zein izango dituzte? Zeregin nagusienetako bada enpresek, handiek, 250 gorako enpresek, deklaratu egin beharko dute, informazioa eman beharko dute. Behaien urte bukaeran esan beharko dute. Nik fakturatu dedan hainbesteko aurrekontua, aktibitate hauei dagokie, 100%. Baita ere, behaien inbertsioak. Inbertsioak nora bideratzen dira. Igual 100% izango da gaur egun, baina igual hemendikan 2 urtetara izan daiteke 100%. Orduan, gehien bat da transparentzia, eta da informazioa ematea enpresen kasuan. Enpresa finantzieroek ere antzeko zerbait daukate, baina esan dezagun behaiek zehaztasun gehiagorekin informatu beharko dutela, daukaten sentsibilitateagatikan kontu hauetan. Eta azkenik administrazio publikoek benetan garrantzia edukiko due batez ere bono berdeen esparruan. Horiek ere referentzia moduan erabiliko belako, aktibitateen estandar edo zerrenda hauek. Beraz, badira bete behar batzuk, neurri batzuk, ezta? Eta pixkanaka trantsizio horretan aurrera egiteko, ikuskaritzak ere egongo direla suposatzekoa da. Gizarte bezala, zein erronka ditugu, bestalde? Nik usten dut, lehenik eta behin izango litzatekela ulertzea. Ez da gai erraza, korapilatxua da, gu geu ere berretea bezala, nik ez dakit itxu-itxuan ez dut esango, baina bere duen garrantzia eta izango duen garrantzia benetan jakin gabe sartu ginen lanian. Ikusita berreteako ikerlariek horretan iten degula lana, zientzian eta teknologian, zentzu guztia du horreotea. Baina gaur egun ikusten den berretea moduan eta batez ere plataformako kide moduan, garrantzitsuena da gizarteari honen berri ematea. Ulertu dezan eta ikusi dezan erraminta erabilgarri eta tresna erabilgarri moduan. Behin ulertuta, gizarteak ere eskaera indezake. Edozein inbertsio egiteko garaian edo edozein bankurekin lan egiteko garaian zergatikan ez exigitu. Nere dirua nahi dut bideratzea aktibitate jakin hauetan lan egingo duten erakundetara edo entitateetara.
Baina horretarako, nik uste dut gizarteak aurrena jakin inberdula kontu guzti hau zer den. Izan ere, esan daiteke ez, azken hilabeteotan eta batez ere azken urteotan zentralitatea hartu duela klimaldaketari aurre egiteko gaiak, baita ere energia krisia, energia trantsizioa testu inguru honetan ere, aipatzeko ez, duela aste batzuk IPCCek klimaldaketari aurre egiteko nazioarteko adituen txostenak ondorioztatu zuena, ez da, dagoeneko klimaldaketak eragindako ondorio batzuk atzera bueltarik gabekoak direla, beraz honek ere ematen du ez, zenolako garrantzia duen taxonomia berdeak, zenolako puntutan gauden, eta zenolako garrantzia duten hemendik aurrera hartuko diren erabakiek. Bai, nik uste dut erabaki bakoitza dela garrantzitsua momentu honetan, aurrekoak ere baziren, baina orain areta gehiago, gauden hamarkada honek izugarrizko bidegurutzean gaudela jakite garrantzitsua litzateke, eta hor nik usten dut papel berezia denok degula. Zientzia eta teknologiak noski, administrazio publikoek baita ere, enpresek bakoitzaren indibidualtasunetikan baita ere eta bankuek ere bai, baina gizarte osoak bai. Gaur egun edozein erabakitan, erabaki bakoitzak nik usten dut garrantzia dula. Baita oinez joateakoan edo bizikleta hartzerakoan edo dana dalakoa. Hori ere badalako energia berriztagarria. Hemen utziko dugu beraz, mezu horrekin utziko dugu gaurko elkarrizketa, Garbiñe Manterola Agirrezabalaga, mila esker Hamaika telebistara gerturatzeagatik, eta finantza jasangarrietako taxonomia berde honi buruz gehiago jakitera emateagatik. Eskerrik asko zuei plaza hau emateagatik. Eta tarte bat eta jarraian intzuliko gara eguneko solazaldearekin. Gaurkoan izango ditugu Fermi Rubiralta eta Esti Linares. Orain arte. Euskal Herriko aktualitatea ikusteko eta jarraitzeko beste modu bat da Hamaika telebista. Eguneroko gaiak alde batera utzi gabe, itzalean direnei arreta eskainiz eta tartea emanez. Errealitatearen 11 alde ikuspuntu guztiak kontuan hartuta. Gertatutakoa, zuzenean eta eskura. Noiz nahi, edonon eta euskarri guztietan gainera. Telebista egiteko beste modu bat posible delako. Euskaraz, gertutik eta konfiantzaz. Egin dezagun, bat izan, 11 egin. Kaixo lagunak, ni Miru naizi, hemen da Miru. Eta laizter, elkarrekin egongo gara, bai. Hemen da Miru. Ipinak, asmakizunak jolasu, denetarik ikusiko ditugu, bat bi. Hemen da Miru, saioan, laizter arte eta zoriontsu izan. Ezabelda kolektiba sortu zeneko hainbat bertsio hon daitezkela uste dut. Azkenean alde batetik, 2019 urtean gaude, justo Marabillasen auzia egunerokotasunean dago, eta irratian edo ibiltzen garen jende batek ikusten dugu Marabillas gaztetxea laguntzeko, azozketa bat egin dezakegula, materiala bilduz, Euskal Herriko talde guztien artean, eta talde horien artean ere bai, boletoak banatu eta bar, eta saltzeko, ez? Orduan handik sortzen da kanpaina bat, izena zuena Euskal Eszena gaztetxen alde, zaituztegu bakarrik utziko. Konturatu egiten gara aldi berean, irratiaren izenean ezin dugula hori atera, eta sortu egiten dugu ez dagoela izeneko kolektiboa, kanpaina hori abiatzeko. Kanpaina hori bukaera emateko, hasten gara jaialdi moduko bat prestatu beharko genuela pentsatzen, ez? Eta elkartu egiten gara, Marabillaseko jendearekin, non bazegon jendea, musikariak eta bar, jaialdi horiak prestatzen hasiak zirenek. Orduan, bi variante horiek elkartu egiten gara, eta handia esan dezakegu berez egon kortu egiten dela kolektiboa, eta egiten dela berez horrela. Bai egia dela, hori ez dagoelak berez daukan helburua. Bada gehien bat, musikarien artean eratutako kolektibo batek
zorretan uste duela dagoela gaztetxeekin, gaztetxeak betidanik eszena hori lagundu izan dutelako, eta orduan kolektiboak sortu behar da beren aletxo hori emateko, orain arte gaztetxeek nola eszena lagundu duten, orain eszena hori tokatzen zitzaielako laguntzen. EDHen helburu nagusia da musika eszena guztia sortzen duen norbanako eta talde guztiei herramientak ematea mundu komertzial hortan ez sartzeko. Hau da, managerrak ekiditeko edo diskografikak bizkat eskua ez sartzeko hor. Ez dago hilda bada kolektiboak bolondresez eratuta dagoen. Orduan bertan sar daiteke, eszena antikomertzial horren sustatze proiektu horretan lan egin nahi duen edonor. Ez da zergatik talde batekoa izan behar, baina beti azkenean olako proiektu batean normala den bezala talde asko daude, eta gero eszena mundu horretan ari diren jendea, lan egiten edo diharduen jende hori. Lehenengoa izan zen Marabillasi babesa emateko, etekin guztiak Marabillasi eman zitzaizkion, eta bigarren hontan, hirugarren aldiz saiatuko garela egiten, Errotxapeako errepresaliatu emango zaie. Azkenean gaztetxea ustu zenean atxilotu bastante egon ziren, isunpillo, orduan dinamika hau da hauentzako diru ateratzeko orduan. Etekin guztiak izanen dira, kasu hontan Errotxapeako gaztetxean dago. Jaialdia berez bi egunetako jaialdia da, bertan kontzertuak egongo dira. Lehenengoan bai larun bat goizean egin genuela pixka bat beste programa txikiagoendako programa bat, Azkariarekin eta baina oraingoan erabaki dugu besterik gabe kontzertuetara murriztea gauza, eta bi egunetako kontzertuetan datza. Eta bertzalde, baita badago espazioaren barruan, zatitxo bat non distri ez komertzialak jarriko dituzten hor beraien material guztia, bai distriak, bai joko duten taldeek, bai guk, orduan baita musika kontsumitzeko. Behin gaztetxeen aldeko ziklo hori itxita, bigarren EDH festa bukatutzat ematen dugunean, ekingo diogu ez dagoelak benetan dituen helburu horien lortzeko lanari. Eta hemendik gutxi daukagun proiekturik handiena izango litzateke lokal bat lortzea, bertan taldeek, taldeek eta eszenako kolektibo guztiek beren lana egin dezaten. Eta ikusita okupazioa Iruñan momentuz ez den oso bide eraginkor bat, azkenean bi jaialdi daramatzagu okupazioaren ondorio horiek ordaintzeko edo oziperatu horiek laguntzeko. Alkiler autogestionatu moduko bat izango da, elkarte moduko bat, halako zerbait hori lantze bidean gaude, baina hori da adibidez hemendik gutxi daukagun proiekturik handiena. Ez dago hilda kolektiboan, azken hilabeteak hausnarketa eta eztabaidarako baliatu ditugu. Eta hurrengo erabakiak aditzera eman nahi ditugu. EDHek bere izaera antikomertziala eta autogestionatua dela berresten du. Eta Iruñerriko eszena musikala laguntzeko tresna gisa finkatu du bere burua. Hori dela eta eszena lanean diharduen edozein musikari eta esparruko eragileri baliabide eta tresnak eskaintzea du helburu. Behar hauek asetzeko tresnak era kolektibo batean eraiki eta kudeatuko dira. Merkatuari alternatiba autogestionatu bat eskaintzeko erronka hartuz. EDHek ezinbestekotzat jotzen du espazio fisiko bat izatea.
eta hori gauzatzeko lanean hastea erabaki du. Errotxapeako gaztetxea laguntzeko bideratua izanen den bigarren EDH festaren ondoren, ez dagoela kantoratuko dituen gainontzeko ekimenak proiektu hau gauzatzera bideratuak izanen dira. Eta, gogoratu berez otsailean egin behar genuen jaialdi hori urrira atzeratu genula. Urriaren 28 eta 29 izanen da, Berriozarreko Ilargi plazan. Eta saiatuko gara ahalik eta kartelantzekoena mantentzen. Azpian egon gara eta mila esker. Zuei. Eta aireak Eta egunero legez, solasaldiari ekingo diogu, eta horretarako gaurko solaskideak ditugu alde batetik Esti Linares, eguerdion. Eguerdion. Eta bestetik Fermi Rubiralta, ongi etorri. Eguerdion, eskerrik asko. Lehenik eta behin hasiko gara, Ukrainako gerra hitz egiten, baina komunikaziora begiratuko dugu. Izan ere informazioa eta propaganda bereiztea zail egiten ari zaigu, azken asteotan, badakizue, esaten ohi dela, ez gerraren lehen etsaia egia dela, ez dakigu lehen etsaia, baina etsaietako bat argi dago horixe dela, eta hainbat adibide jarri genezake azken aldian, horietako bat bakarrik aipatzekoa gaurkoan Ameriketako Estatu Batuetako edabideek esaten ari direla, edatzen ari direla, Rusiak hor nonbait babes ekonomiko eta militar askatu diola Txinari, Txinak dagoeneko hori ukatu duela, nork daki ez? Hori da azken finean gelditzen zaigun sentsazio hori. Nola ikusten ari zarete zuek informatiboki gertatzen ari dena? Gu dago, egia da, ez dakit zein solasaldiarik entzunion, eta berak komentatu egin zuen. Gerrak badauz beste lekutan, baita ere, ez dugu astu behar, Afganistan, hainbat Afrikako hainbat herrialdetan, oraindik ere, gu da oso eta gainera sakonak eta hilketak dauz, eta hortatik egia da hori dagoela orduan. Ikusi behar dugu eta lehenengo gauza hausnarketa egiteko dela, nola gertatzen ari den mendebaldeko herrialdetan nola ikertu eta nola aztertu guda hauek eta gainera konparatuta ez da daudezela beste guda asko eta komunikatiboki eta adiebideek norien pintzen ari diren garrantzia, eta hor dago interes bat, hor dago lehenengo gauza ikusi behar duguna eta aztertu behar duguna da. Interes bat dagoelako, zen eta mendebaldeko herrialdetan gertatzen ari den guda bat dagoelako, eta hortatik baita ere dago Rusia, potentzia bat dela, eta gainera hor daude interes ekonomiko eta politiko asko. Hori alde batetik, bestaldetik, behin behatuta, behin gaudela, ja mendebaldeko gizartean dagoela guda hori, dara alde batetik baita ere zemotatako presentzia daukaten sare sozialak. Ia gure informazio gehiena TikToken bitartez jartzen ari gara, eta nola jartzen ari den, eta hain txikiak, nik badauzkat, hainbat adibide, eskoletan eta bat, nola jasotzen ari diren Ukrainen gertatzen ari dagoena. Eta hortatik edabide bat izan dira sare sozialak, eta nola kontrolau, nola bideratu, batzuk esaten dute, gero eta egia hori orain nortzuk egiten dute. Jendarteak, sare sozialen bitartez, bertatik hartzen ditugu, orain, ez dakit, eszena guztiak ikusten ditugu sare sozialetatik bideratu egin diren argazkiak edo bideoak direla. Eta hortatik, jadanik edabideen, hor dagoen kontrola ez da hainbeste, baina baita ere dago beste puntu bat dela zemotatako informazioa eta nola infiltratu informazio hori. Eta are gehiago, konbantain antzen badugu, Estatu Batuetan egiten ari den kanpaina, ikusi egin dugu eta orain boterea alde batetik, guda, eta hor ikusten ari gadoela dela fisikoa, baina dago beste guda bat dela komunikabideen artean gertatzen dena, eta hori ikusi egin dugu hainbat adibidetan, bakarriteko adibide Brexit, Estatu Batuetan gertatu egin zena, baita ere hauteskundetan, edabideek daukaten garrantzia, botere maila, eta nola edatzen duten, informatiboki, nola bidaratzen dituzten diskurtsoak, hor dago botere mail bat, eta horri buruz baita ere berba egitea, eta horrek zematakako implikazioak dituen jendarte mailan eta baita ere gudan garrantzitsua da.
propagandaren garrantzi hori eta nabarmentzekoa baita ere, sare sozialen presentzia horrekin zenolako arazoak sortzen diren, ez? Bertan kazetaritzaren egin beharra guztiz desagertzen da, fact-checkina edota informazio hori kontrastatzea guztiz desagertzen da, eta egia hartzen dugu ikusten dugun guztia. Nik uste dut, batez ere Vietnamgo gerratik ona, nik uste dut hor ikasi zelan irabaz daiteke edo gal daiteke gerra bat maila informatiboagatik. Nik uste dut, batez ere gerra hartan garrantzia handia izango zen, Estatu Batuen aldetik gerra galtzeko. Dena den ondino, galdetzen badugu pertsonen artean oso kuriosoa da, baina galdetzen badiogu jendeari zer gertatu zen adibidez Vietnamgo gerran, askok eta askok esango zuten Estatu Batuarrek ez zuten galdu. Arraro badirudi ere, baina zelan arlo komunikatiboak alda dezake baita gerra baten emaitza bera ere, beraz horraino ikus daiteke zemotatako garrantzia duen alde komunikatibo hori, ezta? Gero zuk aipatu duzun bezala, sare sozial berriak ere sartzen dira, nolabait beste faktore ezberdin bat gure gerra honetan, ezta? Eta beraz, sare soziala kontrolatzeko fake news eta horrelako gauzak oso importanteak dira, ze alde batetik kontrola daitezke beste aldeko komunikazio bideak, nolabait Ukrainiako aldekoak egiten duten bezala, argi dago, izten direla horren medioak, beraz, posiblea den bakarra da beste alternatibo medio horiek, ezta? Eta orduan, horregaitik fake news eta horrelakoa funtzionatzen duela oso importantea, eta zentzu horretan ere arketipoak oso importanteak dira. Hor, behin baino gehiagoten planteatu da, diferentzia Putinen zera arketipoa edo saldu nahi duen estereotipoa edo Zelenskik saltzen duena. Oso kurioso da, Zelenski janskera militarra erakusten duen bitartean, Putinena da beste motatako janskera. Adibidez, Macronekin agertzen zenean, kriston mailako zera horretan, argi dago berak transmititu nahi duen mezua, ez da Zelenskik transmititu nahi duena, ni por el forro, argi dago. Esan nahi dut, eta jokabide horietan, ere kokatzen da gerra informatibo hori. Bai, argi dago ez dela ezer ausasko, lenguaiak, eszenografiak zerbait komunikatu nahi duela ere, eta guzti honi buruz galdetu diogu, zuzen ere gaurkoan, Julen Orbegozo, HUko kasetaritza irakasleari, eta hause, esan digu. Agerikoa da maila militarrean gertatzen den gerraz gain, badagoela beste maila batzuetan ere gerra antzeko bat, alde batetik izan daitekeela gerra energetiko-ekonomiko bat, arma bakoa, baina ondorio kaltegarriak eta hildakoak ere suertatu daitezkela zentzu horretan, edo behintzat jentearen bizitza kalitatea urratu daiteke. Bestea, aipatu duzu moduan, maila komunikatiboa izango litzateke, eta maila komunikatiboan gerra ematen ari da adibidez, markoan edo justifikatzeko orduan gerra nun kokatzen den herrialde bakoitza edo bando bakoitza, ikusten dugu hor gerra bat eman daitekela, simboloen sorkuntzan ere gerra bat ematen da, eta baita ere orokorrean gerra garatzen doan heinean, alde bakoitza garatzen duen errelato horretan gerra bat ematen dela esan dezakegu. Hortxe Julen Orbegozoren analizi hori, esan bezala errelatoak inposatzeko nahi hori badago, eta nolabait diskurtso guzti hauek ez dakite ez nolako sentsazioa duzuen, baina onaren eta txarraren irudia ematen ari da, polarizazioak ez du grisik. Gainera, nik aipatuko nuke beste gauza bat, eta pasaden asten baita ere komentatu egin genuena, baita ere irudi horretan oso maskulinizatuta dagoela. Ikusten ari garen, eta nik daukadan sentsazioa da, gaude, 21. mendean, eta badirudi, gaudela hitz egiten, 1950ko, gerrak zeudezenean, eta nola komunikatu, eta nola ipini adibidez, emakume eta aurrak leku berdinean, zein lekutan, nola komunikatzen diren gizonak, ostras, esan, berriro, gaude, errepikatzen berdina, eta baita ere, eta irakasleari baita ere apuntata eta horrekin lotuta, Claro, ikuspegi soziologiko batetatik asko ikasi egin zen,
nazien garaian eta nola komunikabideak nola planteatu egin zuten eta nola edatu egin zituzten zen. Eta haiek ere erabili izan zuten estrategia modun komunikabideak. Adibidez, kontzentrazio kanpuak ziren, edo nola bideratu zuten Europa mailara eta nola aurkezten zuten ziren kanpu batzuk non lan egiten zuten eta batez ere judeetarra egiten dizutena zen lan egitea. Hori zen bideratu egin zen Europa mailan. Claro, horrek ekarri egin zuena zen nola komunikabideek zemotatako botere maila deukan eta zemotatako estrategiak erabili dezakegun eta hortatik zemotatako gudak ere sortu aldi diren, eta nola manipulatu baita ere jendarteari. Hortatik uste dut garrantzitsua dela baita ere horre atentzioa prestatzea eta diskurtsoei, errelatoi atentzioa prestatu, baina baita ere hor beste genero ikuspegia txertatzen baldin badoegu, ostras, berriro ere gaude erortzen modu berdinean gainera, zer plasmatzen dugu eta zer islatzen dugu gudatik, ez bakarrik ipintzen ditugula irudi oso maskulinoak, lehen aipatu egin dugu, zen motatako trajekin eta bar, baina ezkeia ez da soilik hori, da baita ere komunikabideek zeri emanten diogun garrantzia. Ipintzen diren, argazki edo bideo gehienak dira armak edo tankeak eta, baina badago beste relato, beste diskurtsoak eta beste egoera batzuk non geratzen diren, emakume desberdinak, anitzak eta hor bertan bete ere resistentziak egiten ari direnak. Nik uste dut horretan badagoela nolabait boterea, violentzia, gerra, patriarkatua hor agertuko balitz patroi honen arabera emakume bat nolabait ahultasuna, beste sentimenduak helaraziko lirateke eta hori ekidin nahi dutela. Honekin batera, arraro egiten zaidala, ematen dizkiguten telebistatek irudian, inoiz orain arte, ni gutxienez, agian ikusten ditudan baliabideak izango direlako edo hori, ez dut inoiz oraindik ikusi soldadu ukraniar batek tiro bat botatzea edo ez dira ikusten ukraniarren tankeak edo ukraniarren, beti ikusten dira beste aldekoak adibidez. Esan nahi dut, irudien kontrola ere kriston eta izugarria da. Gero hori zelan areagotzen diren ukraniarren bandera ikusita behan gariaren zelai hoiek eta gainean zeru urdin-urdina, hori ukraniarren bandera eta hori Bilboko kaleetan dugu edatuta edo non. Zera, horrelako koloren jokua ere propaganda egiteko oso importantea da, ezta? Eta beraz, horietan ere bideratzen gaituzte, zentzu zehatz batera, ezta? Esango zenukete orduan mendebaldeko edabideek diskurtso hegemoniko bat dutela? Zaila dela... Guztiz, beti da nik egon da, ezta? Eta igual bertako edo horrelako espazioak edukita eskertzekoa da, non adibidez nik, ezta? Seguru eta aske sentitzen naiz, pentsatzen dudana mai gainean ipintzeko, baina horrelako espazioak ez dira ohikoenak. Eta are gehiago, pasaden astean justo martxoak 8 izan zenean, bai islatu egin genituen bestelako irudia, baina martxoa 8 zelako. Eta nik pentsatu egin eman uste dut, hori eguneroko lan bat izango beharko litzateke. Hortatik, dagoela diskurtso hegemonikoa, patriarkatua dago atzean, androzentrismoa dago gure gizartean, eta batez ere gure estrukturalki hitz egin da gure eraikuntzetan eta gure komunikabideetan. Eta hori islatea garrantzitsua da, baina baita ere badaude beste interes batzuk, ez da soilik. Interes patriarkala baizik eta interes kapitalista. Zeri bantzen ari gara horren garrantzia, gasolinari. Gauz hitz egiten, daudezela herritar, zibil batzuk hiltzen direla egunero, eta horri buruz, uste dut, igual, eskubidei buruz eta oinarrizko eskubidei buruz hitz egitea, eta ze motatako implikazio maila dekogu, bestelako mendebaldeko herrialdeak non beste leku batera begiratzen duguna, eta batez ere interesatzen zaiguna da, gasolina igo egin dela. Ostras, bai dagoela hor guda bat eta interes, baina hor dagoen atzean dago interes kapitalista bat, baita ere non ipintzen dugun fokua.
Bai, eta aipatu duzuen bezala, hainbat eta hainbat gatazka eta gerra daudela munduan zehar gaur-gaurkoz, baita ere refuxiatuak milaka eta milaka direla, ez soilik Ukrainatik datozena, baizik eta ikusten dugu baita ere Espainiako hegoaldean, Melillan baita ere, Latinoamerikan, Erta-Amerikan, zer gertatzen den, beraz, non jartzen da fokoa eta zergaitik, eta behin eta berriro badirudi ideia berberak eta tematika berberak jartzen ari direla mahai gainean, gogoratu hasieran izan zen pandemia, gero etorri zen sumendia, orain Ukrainako gerra, ez dakit nola ikusten ari zareten guzti hau. Informatiboki zergaitik ematen zaion fokalitate hori, behin eta berriro gauza berberari. Baina, zuk aipatu duzun gauza bat, eta kuriosoa da, hitzen erabilera horretan orain badugu bi motatako pertsonak. Batzuk dira refuxiatuak eta beste batzuk orain badira migranteak. Oin, segurazki zoritxarrez ito berria Bidasoa ibaian, hori migrantea da, hori refuxiatu bat da. Hori berez refuxiatu bat da, zertara etorri da Senegaletik ona, baldin ez badago bere bizitzarako refugio baten bila, ez dezagun aipatu barne arazo egon daitezkenak bere erabaki horretan. Baina hori egia da, ez da soilik migrante bat edo migrante bat izateko errefugioa bilatzen duena. Eta aldiz, ukrainiar guztiak ez dira migranteak, baizik eta errefuxiatuak. Osea, noraino erabiltzen dugun, edo kapazak garen erabiltzeko bi pertsonen artean zera bereizteko, ez da? Edo beste egunean Gabriel Rufianek salatzen zuenean kongresuan hemen, hori ez da rasismoa, zer gertatzen da gainera, Ukrainiatik datozen pertsonak hile zera rubioak direla eta begi urdinekoak eta horregaitik goi-mailakoak direla, besteak beltzak edo moroak diren bitartean bigarren edo hirugarren mailakoak direla, zer egiten ari gara horrekin ere? Norainoko implikazioak dituzte horrelako zera lenguaia eta horrelako komunikabideen erabilera? Bai, eta ipini dozuna adibidea da, magnimo. Eta nik ez dugu nuke, migrante oso sume izan zara, migrante iraitza erabiliz. Nik ipiniko nuke, ez da, erdibidez erderaz estranjero edo atzerritarra euskaraz, ez da? Hori da batez ere erabiltzen duguna, eta ipini egin dozun, ez da, adibidea, eta da, justo hori mendebaldeko egoera eta egoera hegemoniko hori nola ikusten dugun, eta nola islatzen dugun errealitatea. Claro, aipatu egin dozunez, eta lehenak komentatuz, ez da, Senegaletik datorren pertsonak edo beste Afrikako punto askoretatik datortzen diren pertsonak udatik datoz. Eta da, egoera berdin-berdintzua, baina, ez dira txuriak, ez dira mendebaldeko herrialdeak, ez dira... Eta hortatik baita ere arrazismoa eta estrukturalki eta aporofobia nola erabiltzen dugun oso garrantzitsua da eta hor fokua ipintzea eta nola komunikabideek ez da, zer notatako eragin zuzena dekoten gure errealitatean eta imaginazioan eta nola eraikitzen ditugun errelatuak, ipini dozun adibidea baikaina, hor ikusteko nola funtzionatzen duen gure argazkia, nola ipintzen dugun, migrante batek etortzen dela, Senegaletik, eta migrante batek etortzen dela Ukrainiatik. Eta ez gaude hitz egiten kaleko hizkuntzarekin, baizik eta komunikabidek beraiek erabiltzen dutena. Esan nahi dut, kaleko hizkuntza jakina horrelako arrakala gero eta handiagoa dela. Horren irudi bat bezalakoa da, horren ispilua. Eta hori ere oso arriskutsua da, ze rasismoa sakontzen dela. Rasismoa ez da etorri edo ez da etortzen dagoelako Vox alderdi politiko bat batean agertzen dela eta ez dakiz zer badauka, erabilera gizarte giza sakonera erabile oso importantea. Eta hizkuntza militarra, zelan horitzen garen horrelako esapide eta esamoldei eta baita ere gerratikat erabilia izan dena, pandemia izan da adibiderik garbiena, hizkuntza eta eszenografia militar hori erabiltzen, guzti honek nolabaiteko beldurra eragiten duela, esaldu du lehentxeago Julen Orbego kazetariak, nola ikusten duzue zuek? Beldurra politikoki erabiltzea aspaldiko kontua da. Zuk aipatu duzu nazien erabilera. Naziek oso ondo zekiten, garatu zelako Frankfurteko eskola batekin edo eskola psikosozialarekin, zelan eragin populazioarengan. Ez da kasualitatea Bigarren Mundu Gerra, baino apur bat lehenengo aldiz bombardatzea hiriak, hau da, zuzenean helburu militarrak ez ziren kontuak.
beldurra oso importantea zen baldintzatzeko gerra baten norabidea, zelan bultzatzen duela gidatzen dutena gerra horiek, zera puntu batera edo bestera joatea, eta hori oso maizuak ziren erabiltzeko. Eta ipiniko dugu beste adibide bat, nola adibidez ez dela gauza bat, oraingoakoa, ez da, gudaren ez da diskurtsoa eta errelatoa, baita ere pandemia garaian erabili izan dugu, ez da, nola enfrentatu eta konfrontatu pandemiari. Nik gogoratzen dut batez ere konfinamendu garaian nola hitz egiten ziguten, ez da, etxean geratzeko alde batetik zan, alde beldurra, nola sartu egin ziguten beldurra, eta gero, begira, gero zemotatako pedagogia erabili behar izan dugu beldur hori kudeatzeko. Ez dugu, benetan komunikabideek eta politikoki ez dira bestelako estrategiak eraman, gero guk jaso izan dugun hori, gero jateko eta ondo mastikatzeko eta gero botatzeko, eta zen, orain dekogu pandemia bat, baina bapatean atera algara, baina bapatean egin aldezakegu, eta bapatean eta horrezegetik kontraesan asko egon ziren, eta beste aldetik, nola bideratzen ziguten, zen, honen kontra jardungo dugu guztiok, nola hitz egiten ziguten, eta zen eredutan, guda bezala izango balitz bezala hitz egiten ziguten. Orduan, hor dago atzean eta daukagu ja aztarnak, non komunikabide nola bideratzen dituzten haien espazioak eta estrategiak. Eta egia da, funtzionatzen duela. Hori da, eta nazien garaian funtzionatu zuen, eta oraindik ere funtzionatzen dago, eta daukagu ez da, hainbat alderdiek berdin-berdin egiten duten, ez da, demagogia erabiltzen dituzten alderdi horik, ez da, batez ere eskumuterreko eskuinerrek erabiltzen dituzten, ez da, nola beldurra, nola sartu, zeri ipini fokua, hori baita ere pasaden naziek egin zituzten, adibidez nire ikasle batzuk egin zuten horrela konparaketa bat zer motatako gauzak izan zuten, ez da, nazien garaian eta adibidez Vox, eta zen diskurtso berdina. Zer gertatzen da gero? Karo, deko Gaztela eta Leon gertatu egin dana. Gero, bai funtzionatzen duela, beldurra, eta nondik hitz egin, bai funtzionatzen du, eta hor kutsua geratzen da. Baina, mikrofasismoa, feminismotik nolabait importatzeko hitz bat ere egunero existitzen dela, zuk aipatu duzu, adibide bat, ez da, zelan agertzen zen Pedro Sánchez hasieran, oin 2 urte gaur, esarri zenean zera sarramendua agertzen ziren telebistan ejerzituaren buruak, Guardia Zibileko buruak. Eta batez ere zen inposatzeko el mando único, uniformatu eta bar. Eta hori eskerretik teorian inposatuta. Esan nahi dut, mikrofasismo edo makrofasismo jaztakitzelan esan, inposatzen da ez soilik nolabait espantapajaros horretatik erabiltzen dutela baita ere izua sortzeko. Azken finean, Voxek nola askotan horrelako funtzioa betetzen duela ere. Zan nahi dut, ez da soilik Voxeko kontua. Bai, argi dago lenguaiak eta informazioak ondorioak dakarrela, eta epe motzera begira ere ondorioak izan ditzakeela, beraz, horretan ere hausnarketa egitekoa, eta aipatu duzu lehentxeago baita ere, ez denolako irudia ematen ari den emakumeen gainean, beti bezala, biktima bezala islatzen ari direla, errefuxiatuak, eta ez dute beste rolik gerra honetan ere, eta hementxe baita ere azpimarratzekoa emakume kazetariak egiten ari diren lana, ez? Ez dakit beste begi batzuekin ikusten duten gerra hori. Nola ikusten ari zaret, ez dakit jarraitzen duzuen kazetari emakumeren bat, egondakoak edota hemen... Dena den egia da, horrelako emakumearen papera, ez dik espaimarratu duen bezala, agertu da batez ere, errefuxiatu moduan zelan aurrak, beraien papera hori egitekoa zen, eta aldiz, agertu diren kazetari gehienak, baita hildako berri ere, gizona zelat, bai. Eta beste motatako informazioa emoteko, adibidez, Euskadi Irrati Telebistan, Ane Irazabalek, utzi behar izan zuen gerraren informazioa aurdun zegoelako, ez da? Babitu horren generoaren ikuspegia azaltzen zala, bai.
Bai, eta galdetu egin duzu, jarraitzen dugun kazetariak, nik egia da kazetari gisa ez, baina bai Ukrainiako feminista talde desberdinak bai egin dituztela horrela adibidez TikToken, sare sozialen horrezegetik daukate beste, kontrapartida hori edo beste ikusmolde horrek sare sozialak ematen digutena da bestelako informazioa, beste modurik ere igual ez genukena eskuratuko, eta adibidez hor bertan bai aldetzen, odipintzen ari direna mai gainean da, abuso sexuala daudezela, arma bezala, eta hortatik horri buruz oso gutxi hitz egin dugu. Baita ere, eta hor beste hemengo kazetari bati entzun nion, adibidez, ez gertatzen ari da, maternidad subrogatuan, sartzen ari den emakume hori guztiei, eta gainera mendebaldeko gizartea bakarrik ipintzen dugula fokua umearengan eta ez emakumearengan, eta guztiz, modu zaurgarrian uzten ari gadela emakume horiei, eta bestaldetik, baita ere, emakume gisa daudezela erresistentziak egiten, horren kontra, eta horrei buruz islatzen ari den irudi hori dakartzena da, berriro ere, emakume biktima eta gainera aurrekin konparata, eta gainera da komunikabidea, aurrak eta emakumeak joan dire, aurrak eta emakumeak... Eta fusilekin seksualizatuak. Hori da. Eta badago beste puntu bat, eta hor feministak baita ere sartu egin dutena ikuspegia izan dela adibidez azkenengo egunetan asko igo dela adibidez pornografiako webgunen horietan Ukrainiako emakumeak bilatzen. Baita ere horri buruz fokua ipintzea garrantzitsua izango litzateke eta horri buruz berba egitea. Hemen txautziko dugu gaurko salalsaldia, ez dugu denbora gehiagorik Fermin Rubiralta eta Esti Linares. Eskerrik asko beste behin gurean izateagatik, eta jarraian eguneko albiste nagusiak Carolina Suarez lankidaren eskutik, ondo izan. Besoak eta esku